Fondatik segurara, deikaztelutik bien mara, eskurik esku kutxaren baita herri gara. Egin adina egiteke, baina ekin ez lor daiteke. Ahorita kutxa daitezen kutxa bete. Nahaztuen lokarrira, urrats berri biziz lotu gira. Herririk herri lasa dezagun kutxabira. Horroziorra, urrezurra, elea ere talanda, hitza bada gure lurra. Kutxa bat beteko balitz, gero sartzeko lurpean, irekitzeko 2000. Lekitxok beste mezu bat kutxarako. Kutxa bat dabil biran, zer dakar barruan, oialak eta jantzizak, bitxizak eta aurre zigarrak, gariza, hartagaragoak, edo lekitxarro pentsauko genduken egez, arrantzaleko fradizako paperak. Zelakoa da kutxia? Kastainaz?
Eta esan, utxabira ez dala paraten, eta hon, larra betzuren berdoula. Larra betzun dago ekitaldiza zazpitxarrizetan, eta hon kutsi hartu, eta bertara goia, zaringaringa. Bueno, kotxia. Baionatik